zirenean kartzelatik zuzen sartu ziren kamioiak, sartu ginen kamioian, eta Segoviatik etorri ginen zuzen Espinalaino. Han, aiatu ginen, egon ginen denbora pizkat, zeren espero genuen jendea ezen azaltzen, eta denbora pasatzen zen, gaua zen, erabat galduta ginen, gainea kontutan eduki behar dugu, hor ginenen artean gehienek ezekiten ez, aspalditik ziren kartzelan. Orduan, ateratzen ziren nahiko desorientauz, esateko. Eta orduan, egon ginen denbora pizkate erabakitzeko zer egiten genuen, eta azkenean norbaitek aipatu zuen, handik denbora ez egon oso urrun leku bat pasatzeko beste aldera, eta hartu genuen bidea, dena batera, eta hasi ginen, iluna zen, ezen ikusten, bazen bide bat, eta ibili ginen, ez dakit, orain ez dakit zenbat denbora, baina denbora pizkata, eta bapatean, nik bakarrik entzuten nuen, plaf, plaf, plaf. Jendea hasi zen, baina ez genuen hasta berean ulertzen zer zen ura. Eta jendea hasi zen barraiatzen, mendialdera joten. Gure arazoa zen mendialdera joten ginen, iluna zen, ez genuen bat ere ezagutzen, bazen lainotuta zegoen dena, eta goraldera joten ginen, baina orduan, hola, ibili ginen, gelditu gabe, gainea bidea, mendia zen, eta oso zen bat ere biderik. Orduan, eta gainea, ginen kaleko arroparekin, hotza egiten zen, umela, eta zapatak, batzuk zapatiak, baina orduan irristatzen ginen, zen katastrofe bat. Eta hona egin genuen ia gau osoa. Noiz benka ja goizaldea entzuten genuen pra jende ibiltzen. Orduan gordetzen ginen, eta hasi ginen ere tirua entzuten. Bapatean entzun genuen alto eta berehala hasi ziren botatzen. Botatzen gelditu gabe. Eta lurrean ginen, eta berehala entzun nuen ondoan metro bat esatea me muero. Eta orduan beste batek esan zuen gelditu, edo paren, que uno se está muriendo. Segitu zuten, baina gelditu ziren, eta jun ziren hurbiltzen, eta egia da, ondoan zeon gizona, Oriol, berehala hiltzen, bazuen tripa erabat lertuta. Jarri zuten Guardia Zibilaren, nola da? Kapa edo, hor gainean jarri zuten Oriol, eta orduan gure artean eraman genuen Oriol, eta besteak juten ginen hola eskuak buruaren atzean. Eta hola jun ginen bide bat atzeman arte, eta han baziren ja jipa batzuk. Nik gogoratzen naiz, bazen sala edo sarrera handi bat, han egon ginen denak zutik. Gu ez ginen lehen taldea, baina ja baziren batzukan, eta gero etorri ziren besteak. Azkenean orotara 50 piko ziren, 4 libratu ziren, eta 2 edo 3 hartu zituzten biharamunean. Orduan besteak han ginen, pizkanaka, jun ziren eramaten, eta azkenean
gaberako gelditu ginen hiru, ni uste dut, hiru ginen, hiru edo lau. Orduan, Santi, Meltxor eta ni. Zeon lekurik azkenean, han pasilloan bertan, eman zidan, no, ez zidan ez ere eman. Lotu ninduen radiadore batean. Eta ni nintzen oso nekatuta, eta orduan jarri nuen burua radiadoren gainean eta lo hartu nuen. Eta esnatu nintzen oso gaizki. Radiadoren gainean lo egiteagatik edo ez dakit, eta behar nuen komunera jun. Eta orduan nire onduan zeon Guardia Zibila, noski, vigilatzen eta hola, eta esan zidan, berarekin jun behar nuela komunera. Eta berarekin, esposarekin, atea irikita jun nintzen komunera. Baziren bulego batzuk, ofizina batzuk, eta ni bulego hortan nintzen, eta hor izan zen momento alde batetik nola esan bortitzena, zeren nahi zuten gauzak jakin, eta ordun batzuk ziren nire aurrean, eta beste batzuk ziren atzean, ordun galdetzen zuten, ez baldin banuen erantzuten, hiletik hartzen zuten eta zutik. Hora, denbora guztia, hori. Eta hori izan zen, ez dakitzen da denbora. Ja, 2 ordu, 3 ordu, hori gelditu gabe. Batzuk golpe ematen zuten, baino, ez dakit, oso gogorratzen. Baina okerran nazen hori atzetik, zuk ez duzu ikusten nor den, eta zure atzetik hori. Pizkat izan ziren 6 egun edo gora. Baina oso nahastuta dute hor. Zeren egon ginen egunak oso bereziak izan ziren. Ia ez genuen, han ginen ofizinetan ere, galderak egiten eta bestea, eta gero handik zeldetara. Zeldak ziren iluna, ez genuen ezer ikusten, batzutan bazen beste jendea, baina ezin genuen esan lor zen beldurtuta, eta ez genuen osten lo egiten. Orduan, denbora gutxi egiten genuen zeldetan gabean, baina hala ere etortzen ziren ikusteko nola ginen. Orduan, egon ginen 6 egun iaia lo egin gabe. Gero ginen zikinak eta han ofizinetan denbora guztia zen galderak eta galderak. Gu ofizinetik zeldetara joten ginen pasillotik. Eta pasilloan bazen kaleko jendea karneta egiten. Orduan, ikusten gintuzten katastrofe bat, eta han jenden artean eramaten gintuzten. Eguna pasa ondoren, nola goizeko ez dakize ordutan, elkartzen ginen, gela batean, eta han ziren txakurrak, poliziak, eta Santi eta ni. Eta esaten ziren, gelditzea Santirekin, eta egotea eta besteak aurrean. Eta hola laguna bezala, egiten genuen olako gauza bitxia. Badut olako... Eta gero, bai, beste behin eraman gintuen bazen pasillo handi bat, eta bukaeran zeon Santi, eta zeon alde batetik bazuen zerbeza bat, beste aldetik bustita zeon, eta gero bapatean eman zion, hasi zen oihukatzen, eman zizkion elektrodoak. Eta ni hori ikusten,
Orduan, oihukatzen zen, egon nintzen han begiratzen, ezin nuen ezer egin. Baina hori ere da gauza pixkat aluzinante. Apirilaren 14ean, eraman gintuzten Iruñako kartzelara. Han egon ginen 6 egun, eta handik ihes egin zera.